Lehendakari etorri da. Jaiotzak bukatzen dira, orain 11 urtetik goitiko taldeekin hasiko gara. Lehendabizikoa 5 zenbakia izar dizdiratsua. Eta bien erdia aurre delaskoa.
bakia olentzero gosaltzen. Alain, ongi zaude? Como de 15 centímetros. Abres eso y están ahí los aceites y así, hay un tarro de eso. Llévatelo, ya te